Hau da, Euskal Herriko horik eta honena, hemen ibiltzen da jentean azarri eta gainera, ez dago eraikinik inguruan. Bikaina, mundiala, ezin hobea, gu hemen gagoz beti. Niretzako izugarria, ni hemen gertu bizi naiz da oso polita. Hemengo partian egoten da jente gehiago igual Gernikakoa eta herrikoak, danak, hor erdien daukagu hori esaten dabe La Roca del Amor edo esate hotzie eta hor inguruan egon da jende gaztia bai. Da gero txikitxoagoak, hemengo daude esputxutxoak hortik. Ni beti ipintzen naz hemen eskuatara. Ze topetan naz tranquila hau eta bertoko jente gehiago. Gustatu egiten jalako, lasaiagoa dalako. Orain beteri dago, baina askoz ere lasaiagoa da niretzat. Niri gehiago gustatzen jat. Laidera joaten azenean ez do jakiten zein alderditara joan bainatzen, da hemen topatzen naz asko begustoro bainatzeko. Berton bizi naizelako da oraintxe bertan biharrean nagoelako hemen. Egun hauetan eta marea biziak izan dira eta gero arratsaldeko partean marea altuan ez da egon lekurik eta eguzki hartzeko be. Marea bizia dagonean bai igartzen da, orain sasoi honetan, baina bestela urte guztian, uda guztian ez da igartzen. Sasoi konkreto bat, egun batzuk eta ezer bez gehiago. Igoten da nien marea olatuak etxen dira dunaraino, orduan beste egunean adibidez jentea zegoen duna barruan sartun da, ura ez eltzeko da urak eraman zituen toia batzuk. Kanpoko jentea Durangotik eta etortzen dira, Zornotzatik bebai, Gernikatik. Egun hauetan eta Europako jente asko, Holandarrak eta ikusi ditugu, Alemaniarra bebai, etortzen dire euren furgonetakaz. Leku egokia da eta garrituta geratzen dire. Danetarik, frantsesak, kanpotar asko, da gero bertokoak ere bai, da Bilbotik, Gasteizetik, danetarik. Bertoko asko, baina azken urteetan gero eta jente gehiago bai kanpokoa. Hau bidetxu, honek bidiek asko laburten zu ona heltzeko hondartzara, honetara. Eta oin, hori guzengo neke apurtzu bet garbi hau. Parkina, bai. Baina oso ondo darugu guk, bihar fina egiten du hemen hondartzainak eta oso ondo.